Gigarekin, Telebista eta Netflix hilean 59 euro ordainduta. Euskal Autonomia Erkidegoan inoiz epaitutako ustelkeria kasu handienaren zigorrak berretsi ditu Auzitegi Gorenak. Ustelkeriaren sarearen 3 buruzagiak Alfredo de Miguel, Koldo Txandiano eta Aitor Telleria dira, EAJaren Arabako kideoiak. Urren ez urren, eroskeria, dirua zuritzea eta prebarikazioa egozten dizkiete. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 11 ditu gaur, asteazkena da. De Miguel auzia, Euskal Autonomia Erkidegoan inoiz epaitu den ustelkeria kasurik handiena izan da. Ikerketak 10 urte iraun zuen eta epeketak urte bete luze. Auzitegiak frogatutzat eman zuen EAJaren eta erakundeetan zituzten karguak baliatu zituztela trama ustel bat sortzeko. Komisioen truke nahieran banatzen zituztelako kontratuak. Auzitegi Gorenaren ebazpenak erreakzio soka luzea ekarri du. Hirugarren espasatu behar dugu tramite hau eta aurrekotan gertatu da moduan. Hori etzen De Miguel auziaren informazioa, ez dakit orain prest izango dugun lankideok? Ez daukagu, aurrera jarraituko dugu bestelako lerroburu batzuk ere utzi dituelako egunak, izan ere Pablo González euskal kazetariak espetxean jarraitu beharko du, Polonian bertan, espetxealdia luzatzeko erabakiaren aurka elegitea jarri zuelako haren abokatu Gonzalo Boyek, baina atzokoan Poloniako Rezobeko apelazio auzitegiak ebatzi zuen elegite hori baztertzea. Beraz, Gonzálezek espetxean jarraitu beharko du. Hirugarren espasatu behar dugu tramite hau eta aurrekotan gertatu da moduan, da baldintzak bardinek izenda, oraingo honetan bez dugu espero aldeko ebazpenik. Ziurtzat emoten dugu epaileek ez dituela eligitiek onartuko. Onartuko baleukez, uste dugu Pablo aske geratuko litzekela baldintzapeko askatasunin akaso. Baina esan dodan moduen ez dugu oinarte epaileen aldetiko lako jarrerarik ikusi eta ez dugu ebazpen desbardinik espero. Berririk ez, momentuz Pablo González kazetariaren egoeraren aurrean, beraz, Poloniako auzitegiak esan dugulako berretzi egin duelako Gonzálezen aurkako espetxealdiaren luzapen hori, eta hori horrela, gutxienez otsailaren 23 arte izango da behin-behineko espetxealdian. Oiana Goiriena, bere emaztea daukagu pantaiaren beste alboan. Eguerdion, Oiana? Bai, eguerdion, Leire. Zer ari zen aztertzen zehazki Poloniako auzitegia? Abokatuek aurkeztu bezen elegitiek behin-behineko espetxealdi luzetutik erabakizen kontra. Eta hori da ebatzi bibana epaitegizek. Espero zenuten horrelako ebazpena? Bai. Guzakin gendun zetza etorko zala. Zan duten modun, hirugarrenez pasabideu tramite hau, eta aurrekutan bezetza jauza gendun, epaitegize bardine da, eta, emaitza bardine izen da.
Ebazpen honen ondotik, esan dugu, otsailaren 23 arte egongo dela behin-behineko espezialdi horretan inkomunikatuta, orain arte frogarik ez da aurkeztu, haren aurka, iaia urte bat emango du, horixe argi dago, eta hemendik aurrera ez, 3. aldiz espezialdi hori luzatuta, espezialdi hori horren luzapen amaitzen denean, otsailaren 23an, hemendik aurrera, zer dator, edo zer etorri daiteke? Ez dakigu, esperogu epaiketarako fetxie eltzie, zikeran be, eta gero otsailen eukiko duen biztarako edo guk espero dugu espezialdize luzetzeko baldintzak edo argumentu, fiskalak aurkibideuzen argumentuek gogortzie. Hau da, berak froga gehiago aurkeztu behar izetie justifikateko, espezialdizen luzapena justifikateko. Orain beraz izan daiteke, ez, behingoz juizio hori izaten edo auzipetua den momentu hori hasi daiteke, ez, beraz abokatuen aldetik ere lan gehigarri hori hasiko da, eta bien bitartean eta horri aurre egiteko asmotan ere elkarte berri bat sortu berri duzue, Pablo Gonzálezi babes hori helarazteko, abokatutzaren gastu guzti horiek ere sostengatzeko, eta zer moduz doa, zen nolako harrera izan du? Nahiko ondo harrera hona eukideu, jentie elkartasunez dabil, elkartien emozionaute gauzegiz esan, ze ekarpen asko egonda, eta gane ekarpenez gain mesuepe bidaltzezkuez, animo mesuek, hori berari helaraziko zeusenak, algun bezain lasterztak iguzelan, kartaz edo zelan ingogun, baina ikusi eizen amendik jentien berotasune, igarri deizen hori. Eta nola babestu daiteke kanpaina, edo elkartearekin nola egin daiteke bat? Bueno, elkartiri mezuek helaraziatzoz gmailen kontun bitxartez, fripablogonzalez@gmail.com, eta gero informazioe eguneratu eskuratu lehi fripablo.com webgunien bebai, eta gero aparte, inok ekarpenik egin nahi izen ezkero, hori abokatuen fakturak ordaintzeko laguntzen eta bera mantenimentorako gastuekin laguntzeko eta badau Kutxabanken kontu bat zabaldute, BBVan zabaldugu beste kontu bat, eta laster bizum zenbaki bat peukiko gu. Eta horrek kontuek jakin nahi ezkero fripablo.comen dauz. Hortxe, babesa helarazteko modu desberdin guzti horiek, eta Pabloren egoeraren berri, noiz uste duzu izango duzuela berriro ere, datorren hilabetera arte itxaron beharko duzuela uste duzu? Ez dakigu. Nik espero dut hori baino harina hueltzie, ez dakit, akaso telefonoz berbaitzeko eskubidie, edo igual urrengo bizita baterako fetxieia jakitzie, ez dakigu. Bestela kartazia zer datorren. Osondo, Iana. Eutsi Goiari eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeueri. Gai zaldatuko dugu eta indarkeria matxista izpide izango dugu baita ere, izan ere indarkeria matxista jasatzen duten emakumei arreta integralagoa eta pertsonalizatuagoa eman nahi die Eusko Jaurlaritzak. Eta horretarako horretan zerikusia duten erakundeen koordinazioa hobetu nahi du. Besteak beste era guztietako bortizkeria matxistari erreparatuko diote, detekzio goiztiarra sustatuko dute eta biktimak berbiktimizatzea eragozteko neurriak hartuko dituzte. Akordioa landu dugu urte hauetan gizartean eta lageetan eman diren aldaketa guztia kontuan hartzeko eta eguneratzeko. Akordioaren helburua da tratu txarren eta sexu erasoen biktimen arretan inplikatuta dauden erakundeen arteko koordinazioa areagotzea. Eta koordinazioa bultzatuz, arreta onena ematea biktimei eremu guztietan. Osasun arloan, segurtasunean, eremu judizial, sozialean eta bar.
Bagaizadatuko dugu eta jaigiroan ere murgilduko gara, izan ere txotx garaia hastear delako. Sagardoaren lurraldeak antolatutako hasiera ekitaldira goa zuzenean, Udan Arbeo lankida dagoelako bertan. Udane, konta iguzu? Sagardoaren lurraldeak antolatuta, Sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan Gipuzkoan. 2023ko txotx denboraldi berriari hasiera emateko. Iazko uzarekin alderatuta urtengoa nahiko eskasa izan da, izan ere iaz 5 milioi kilo sagar bildu zituzten eta uzta horrekin 3,5 milioi litro sagardo ekoiztu zituzten. Aurten aldiz 1,2 milioi litro sagardo egin dituzte. Testuinguru honetan Oiana Ganzerain sagardo, euskal sagardoa jatorri deiturako lehendakariak azaldu duenez, aurten izaera handiko sagarra etorri da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Beraz, esan bezala, aste honetan ateak irekiko dituzte Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako sagardotegiek. Herri honetan estimatzen da sagarduaren txinparta, aldazazu sagarrondoa, bere atxur, bere marka, urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Bizkar! Gure sagardo berria! Eta beste kontu batzuk ere, Gipuzkoako basoak zaintzeko eta horiek garatzeko apustua egin duelako Gipuzkoako Foru Aldundiak. 3 milioi erdiko aurrekontua iragarri du horretarako. Zer ekarriko du honek, Udane? Gipuzkoako Foru Aldundiak ebatzi egin ditu Gipuzkoako basoak mantentzeko, hobetzeko eta garatzeko 2022ko diru laguntzak. Laguntza horien helburua da basoiabei laguntzea beren basoetan egin beharreko lanetan. Horiala 3,5 milioi euro bideratu ditu aurkeztutako eskaera guztiei erantzuteko. Eta zenbateko horren zatirik handiena baso berritzen eta baso berriak landatzen laguntzeko izan da. Eta garraio publikoari dagokionez, indarrean da mugi txartelaren erabilera Bilboko metro osoan barik txartelaren bidai arrunten prezioan. Eta bestalde, bidezarietan ere deskontuak jarri dituzte eskura, Udane. Berritasunekin hasi da urtea mugikortasunari dagokionez, baltzanekin mugi txartelarekin Bilboko metroaren linea guztietan bidaiatu daitekeela barik txartelarekin ordaintzen den tarifa bera ordainduta. Bestalde, garraio publiko alde batera utzita autoari dagokionez ere, Gipuzkoako errepideetan deskontu sorta berria jarri dute eskura, ala partikularrei nola jarduera ekonomikoei zuzendutako beherapen sorta batekin. Berritasunekin hasi da urtea mugikortasunari dagokionez. Baltzaneken mugi txartelarekin Bilboko metroaren linea guztietan bidaiatu daitekeela barik txartela arruntarekin ordaintzen den tarifa bera ordainduta. Datuak begiratzen baditugu Gipuzkoatik Bilbora joateko urtebetean guztira 800.000 bidaiari baino gehiagok erabiltzen dute mugi, eta kopuruak are handiagoak dira egunerokotasunean. Ia 4.000 pertsonak erabiltzen baitute. Bidaiari horiei mugikortasuna errazteko bidean, indarrean da mugi txartelaren erabilera Bilboko metro osoan, barik txartelaren bidai arrunten prezioan. Ildo horretan datozen hilabetetarako hurrengo urratsa Bilbobus eta Bizkaibus zerbitzuen integrazioa izango da. Bestalde, garraio publiko alde batera utzi eta autoari dagokionez, urte berriarekin batera Gipuzkoako errepidetan deskontu plan berria izango da eskura. Hala partikularrei nola jarduera ekonomikoei zuzendutako beherapen sorta batekin. Beherapenak ibilgailu arinentzako bidesaria duten AP1, AP8 eta A636 errepidetako erabiltzaile guztia aplikatuko zaizkie, jatorria eduzin dela ere, Gipuzkoatik kanpoko erabiltzaileek barne. Zehazki ibilgailu arinen erabiltzaile partikularrek deskontu mota ezberdinak izango dituzte. Besteak beste AP batean, AP8 eta A636an maiztasunaren araberako hileko deskontu progresioa aplikatuko da. Deskontu hori hileko 6 joan etorrietatik aurrera gauzatuko da, 25% deskontutik hasi eta 75%ra iritsi arte. Dena den beti ere gastuaren gehieneko muga 35,25 eurokoa izango da 2023 urtean.
Testu inguru honetan aintzanoi Arbide Gipuzkoako bidazpegituretarako diputatuaren arabera, inflazioaren ondorioak eta erregaien prezioaren igoera arintzen lagunduko du plan honek, eta aldi berean mugikortasun jasangarria sustatuko da. Eta jarraian Usansolora goaz, segregazio prozesuaren nondik norakoak jarraitzeko gogoratu, aurreko hilabetean Bizkaiko Batzar Nagusiek oniritzia eman ziotela Galdakotik bereizteko prozesu horri, baina Espainiako abokatutzak helegitea jarri berri du. Monika Mena, Usansolo Herria plataformako kidea daukagu pantaiaren bestaldean, kaixo? Ez dago presto oraindik, aurrera jarraituko dugu. Kaixo, Monika? Bai, egunon. Kaixo, egunon, ezaten genuen, ezta? Prozesu luzea izaten ari dela Usansoloko desanexioarena, behin oniritzia lortuta, Batzar Nagusien oniritzi hori lortuta, orain helegitea etorri dela Espainiatik, zein puntutan da desanexio prozesua? Bueno, desanexio prozesua lortuta dago. Esan bezala amaierara arte iritsi ginen azaroaren 23an, eta desanexioa lortu gendun. Momentu honetan, Bizkaiko 13. udalerria gara, eta helegitea dela eta epaile batek kontrakoa esan arte, erabaki politiko gorena 23an hartu zen, eta gu Bizkaiko 13. udalerria gara. Espero zenuten dena den, Espainiatik horrelakorik etortzea? Egia esateko ez genuen espero. Pandemikien aukera bat zala, 150% aukera geneukala helegitea jasotzeko, baina egia da ez genuela espero, alde batetik gure foru araua da gure prozedura bideratu duena, guk errespetatu behar duguna, guk betetzen duguna eta bete behar izan duguna eta bertan dauden baldintza guztia betetzen ditugulako. Egie da, estatu mailako legera baldin basoiez, 5.000 biztanlego kopuru hori ipini izala jasangarritasun ekonomikoa bermatzeko, eta gu hainbat ikerketa ditugu eginda bermatuta dekogula soberan. Beraz, hemen dagoen foru araua gure prozesua bideratu duena eta bete behar duguna, betetzen dugula kompetentzia Bizkaiko Foru Aldundiarena izan da, ez dugu lertzen. Dena den, eta aipatu duzun bezala, ez? Lanean jarraitzen duzue, Usansolo herri bilakatzeko guztiz, zeintzuk lirateke eman beharreko hurrengo pausoak? Kongelatu zaigu, Monika. Ez dakit konexioarekin arazoak ote ditugun, saiatuko gara aurrerago ere berarekin bat egiten eta galdera guztiei erantzuten. Dena dene aurrera jarraitu behar dugu eta ekonomia gaiei heldu behar diegu, izan ere erretirorako eskubidea 62 urtetik 64 urtera eramatea proposatu du Parisek eta pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Frantziako 8 sindikatu nagusiek arbuiatu egin dute proposamena eta grebara deitu dute datorren ostegunerako, baita Ipar Euskal Herrian ere. Eta 56 urteko langile bat hil zen atzokoan Kutxabankek izarran duen bulegoan. Labek jakinarazi duenez, lanean bakarrik ari zela hil zen. Sindikatuak gogoratu du iaz 23 heriotza ez traumatiko izan zirela.
arazo kardiobaskularrak eragiten dituzten faktore laboralak tarteko, eta azpimarratu du azken urteetan gehien ugaritzen ari den arrisku faktorea dela. Eusko Jaurlaritzari eskatu dio halako arriskuei aurre egiteko bitarteko gehiago jartzeko. Eta Petronorreko batzordeak 3 orduko greba deitu du gaurko, eta egun honetan mobilizazio egutegi bat iragarri du. 2019aren amaieran iraungitako hitzarmen kolektiboaren negoziazioan presio egiteko asmotan. Gaur 3 orduko lanuztea egin dute esan bezala, eta horrez gain protesta egin dute fabrikaren atarian. 900 eta 60 langile zeuden deituta, eta langile batzordeak positiboki baloratu du mobilizazioa. Aiara Durreta. Petronorreko langile batzordeak mobilizazio egutegi berria abiatu du 2019an iraungitako lan hitzarmenaren negoziazioan eragiteko. Ez dugu lortzen akordorik entrepresarekin, dute hitz egiten nahi gurekin, biltzen gara, baina ez. Duela 8 hilabete hasi zituzten negoziazioak enpresarekin eta dagoeneko 12 bilera egin dituzte, baina ezerezean gelditu dira. Hala, 3 urte daramatzate ituna berritu barik, eta hori dela eta soldatak izoztuta dituzte ordutik. Txarto, soldata kongelatuta dago, ez daukagu koberturik, orduan normalean ezin dugu eskatu egunak disfrutatzeko, eta gainera 12 ordu askotan sartzen dugu hemen lanean. Eta hori, gu daukagu goizez, arratsaldez eta gauez batzuk, ez? Lanean, eta gainera 12 ordu, hori oso gorra da. Bien bitartean berriz, Petronorrek gero eta irabazi gehiago dituela kritikatu dute. Gero eta benefizio gehiago dauka, eta ez duen konpartitu gurekin, beren langirekin. Egoera horretaz nekatuta daude langileak, eta gogoratu dute gainera 2021an enpresak enplegua aldi baterako erregulatzeko espedientea ezarri zuela. Horrez gain ohartarazi dutenez, lankargak handitzen doazen bitartean plantilla txikitzen doa. Langilea gaude justu, nekatuta gaude, 3 urte kominu barik, eta soldata kongelatuta, eta lan egiten gehiago, ordu gehiago, eta hori, imaginazu, asmazazu, ez da egoera ona guretzak. Bestalde, beste behin ere, Petronorrek grebarako eskubidea urratu duela nabarmendu du langile batzordeak. Txandaka jarruten dute eta lanuztea egiten den tartean, lan egitea egokitzen zaien behargien 95% ezin du greba egin. Eta kiroletan ere aipatzekoa, Alex Txikon mendizale bizkaitarra Manaslu mendatearen gailurrera munduko 8. mendi garaienera heldu dela aurreko ostiralea. Lehenengo aldiz erabat negukoa izan den espedizioan. Azken 20 urteetan gailurra harrapatzea lortu duen lehenengo mendizale taldea da Txikonena, eta soilik 22 dira neguan tontorrera iristea lortu dutenak. Al Samit. Alex? Yeah, Samit. Alex Samit? Yeah. Yeah. Oh! ¡Mira! ¡Cumbre! Esto de mí no me toques. Ay, con botera el cerro. Venga, chapelón. Venga. Espedizio gogorra Txikonena. Tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara. Eguneko elkarrizketarekin. Gaurkoan izango dugu ekimen elkarteko koordinatzailea den Igor Astibia. Orain arte.
Bizipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindik ere bete gabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat, eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren Egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizi askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektua da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunidade osoak batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu. Eta, zehazki Juneren Egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragileak kasu honetan miren artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea aldea. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Egun guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren Egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da elkartasuna, elkarlana, komunidade bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunidade oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki asko, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezaketa. Uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko.
Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean Hamaika telebista. Edozein etxetatik, Hamaika, zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu Hamaikak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman Hamaika bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Hamaika egin. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, Hamaikako lagunen dei bat entzai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Vale, bai, manoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen! Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu, ekimen elkarteko koordinatzailea den Igor Astibia, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Bueno, Eusko Jaurlaritzak euskarazko hedabidei berriki emandako diru laguntzei buruz hitz egingo dugu elkarrizketa honetan zehar, eta orokorretik hasiko gara, ez? Zenbat diru banatu da, eta non gelditzen dira guzti honetan euskarazko hedabideak? Bueno, badaude orain arte egon da deialdi orokor bat, euskarazko hedabidentzako, 3 urterako deialdia dena, eta berriki argitaratu da ebazpena, baina horrekin batera argitaratu da ere COVID laguntzen ebazpena, bai? Piskat bi horiek daude gorain momentuetan mahai gainean. Lehenengoari dagokionez, 6 milioi banatu dira, eta gure ustez era oso desegokian edo desorekatuan behintzat bai, ez? Euskarazko hedabidek 6 milioietatik milioi erdi soilik jaso dutelako, ez? Eguneko 9 ere ez da iristen, banatutako, euskarazko hedabidei banatutakoa. Zein irizpide izan dira, orduan, banaketa hori aurrera eramateko? Bueno, COVID laguntzen zera horretan, irizpide nagusiena, irismena edo audientziak izan dira. Eta horrek, nolait, euskarazkoak kaltetu gaitu, zeren edonorke uler dezakenez, gure audientzia potentzialak eta erdale edabidenak arras desberdinak dira, ez? Zaku berean sartu gaituzte, eta orduan, kaltetuta ateratzen gara, beste batzuen aldean, ez? Ez hori bakarrik, ez? Audientziak neurtzeko moduan ere badaude xehetasun batzuk, ez? Agian berrikusi beharko liratekenak, aldaketa prozesu batean daudelako hedabideak, eta adibide konkretu bat jartzeagatik, eta hemen gauden ez Hamaika telebistan ere esaterako, ez da, azken orten esfortzu bat egiten ari gara, esaterako Arabako egoitza martxan jarri dugu aurten, edapena egin dugu, baina gauza bitxia gertatu da, eta aurten esaterako diru laguntzari gabe geratu dela, ez? Zein nolako azalpenak egon daitezke honen atzean? Bai, hori dagokio bigarren deialdi horri, bai? Euskarazko komunikabideen
diru laguntza deialdiari. Horre, esan bezala, 2019an lortu genuen akordio bat, nolabait eredu hori eraldatzeko, helburu nagusia zen euskarazko hedabideen egonkortasuna bermatzea, eta horregatik, beragatik, nolabait 3 urterako deialdi bihurtu zen, urteroko deialdia zena, nolabait pixkat egonkortasun hori bermatzeko, eta nolabait egin zen ere hedabide bakoitzari eman beharreko kopurua kalkulatzeko sistema berri bat, kostu estandarrak kalkulatuz. Nolabait hedabide batek bere eguneroko funtzionamendurako beharko luken dirua kalkulatu, eta nolabait zuk aurkezten zuen zure eskaera, eta kalkuloien arabera ematen zitzaizun, eta hori da pixkat orain indarrean dagoen sistema. Esan bezala 2019an abian jarri zena, eta nolabaiteko aurrera pauso garrantzitsua suposatu zuena, kontua da orain beste 3 urterako ebazpena argitaratu dela, sistema bera baliatu da, baina nolabait paradoxa batzuk edo gertatu dira, ez? Adiez, aipatu duzun hori, ez? Diru poltsa mugatua den heinean, proiektu berriak aurkezten badira edo daudenek beraien ekoizpena handitzen badute, era esanguratsuan ondoko hedabidei eragiten die. Azkenean, deialdi horretan multzoka egiten da banaketa, badaude aldizkariak, badaude telebistak, badaude irratiak, eta gero badaude digitalak edo digital hutsak direnak. Orduan hor, horietako multzo bakoitzak du kopuru jakin bat. Orduan, imagina, multzo batera egitasmo berri bat aurkezten bada, X diru nolabait eskatuz edo ez, bere proiektua garatu alizateko, baina polsa handitzen ez bada, nolabait denen artean banatzen da, edo egitasmo hori ez da sartzen, ez? Orduan, pixkat paradoxa hori ez, nolabait sistema berri honek bermatu nahi du edo bere helburu nagusietako bat da euskarazko hedabideen egonkortasuna bermatzea, baina oraindik badaude hobetu beharreko hainbat puntu, ez? Guk horregatik azken urteetan, behin eta berriro Jaurlaritzari eskatu izan dioguna da, alde batetik polsa hori era esanguratsuan handitzea, nolabait kostu estandar horien kalkulua pixka zaharkitua gelditu delako, 2018ko datuekin egin zelako, eta gero bestetik egitasmo berriak eta ekoizpena handitze horiek ere kontuan izatea, nolabait egitasmo berri horiek dagokien diruarekin etortzea, bestela gainerakoi kalte egiten zaielako. Hori da pixkat, esatik dizute, bi deialdi desberdin dira, bata da COVID diru laguntzena, 6 milioi horiena, eta urtero, behintzat azken 2 urteetan argitaratu dena, eta gero da bestea, ohikoa, aspalditik datorren hori, euskarazko komunikabidentzako den deialdi orokor hori. Dena den, aipatu duzu, diru kontu bat izango litzateke muinen dagoena, funtsu gehiago behar dira? Bai, hori zalantzari gabe. Gainera, ez dut beste faktore bat aipatu. Kostu estandaren azterketa hori 2018-19ko datuekin egin zen, hortaz, jada nolait zaharkitua geratu da, eta bere garaian, 2019an etzen bermatu nolait akordioak edo esaten zuen ezen, nolait hedabide bakoitzaren aurrekontuaren edo gastuaren 1,25 nolait administrazioak estaliko zuela, ez? Hori, oraindik ere ez da bermatu, kontua da azken urteotan hedabide baten eguneroko lanerako sortzen diren hainbat gastu izugarri garestitu direla. Papera dela, argindarra dela, erregaiak direla, hor gastu hori handitzen doa, baina nolait gure kostu estandaren kalkulo hori ez da maila berean handitu. Egia da, 1,5ko hazkunde izan duela polsa horrek, euskarazko hedabideen polsak, baina noski, 1,5 hori oso urrun geratu da, oso urrun dago oraindik benetako beharretatik. Aipatu duzu funtse finkoa dela, orain artekoa, eta horrek ondorio batzuk dakartzala, esaterako aipatu duguna, edatzeko momentuan, edo eta proiektu berriak aurkezteko momentuan era positibotzat hartu beharrean, norabaiteko beste kutsu bate hartu dezakeela gauzak, eta gero baita ere aipatu duzu, Euskal Hedabideen arteko lehiak ere sorrarazten dituela honek. Hori da, pixkat 2019ko sistema berri honek ekidin nahi zuen beste gaietako bat, ez? Egonkortasuna bermatu nahi da, baina berean ere, pixkat euskarazko hedabideen arteko lehia hori gainditu nahi da, ez? Ezin dugu egon, ez? Elkarri begira honi gehiago eman dute, honi gutxiago, helburua baldin bada, hedabideen egonkortasun hori eta iraupen edo garapen hori bermatzea, lehia horretatik lehia hori gaindituko luketen formula biatu beharko lirateke, ez? 2019an hori lortu zen polsa era esanguratsuan handituz, ez?
hainbat milioi gehiago jarriz poltsan, orduan hor, bueno, azkenean hor egon zen lehenengo salto bat, baina egia da orain, 22, 23, 24ko deialdi honetan ez dela egon poltsaren handitze esanguratsu hori eta berriro ere gaudela, hori ez, paradoxa horiengatik, ez, batzuk beren ekoizpena asko handitu dutelako edo egitasmo berria daudelako, batzuk aurreko 3 urtekoan baino gutxiago jaso dute. Eta hori, horrela ezin ditugu edabideak egonkortu, ez. Bueno, esan dakoa, bere garaian, nolait, pauso garantzitsu bat eman zen sistema berri honekin, baina baditu hobetu beharreko hainbat puntu, hori da bizkat elkartetik egiten dugun. Esaterako, diru laguntza horiek jasotzeko irizpideak aldatu beharko lirateke ekimenen ustez? Bueno, esate dizuana, ez. Edabideen deialdian, guk aldarrikatzen duguna, edo behintzat, esaten ari garena alde batetik, poltsa hori era esanguratsuan handitu behar dela, bestetik, lehia gainditzeko sistemak edo prozedurak edo landu eta aztertu behar direla, eta gero, beti esan duguna, proiektu berriak eta, berez berri hona dira, herri honentzako, euskararen normalizazio prozesurako, euskarazko komunikabideak estrategikoa dira, ezinbestegoak, ez dugu esaten, adituek eta eragile askok esate dute. Hori baldin bada helburua eta horretarako zera behar baditugu, berri hona baldin bada proiektu horiek berriak sortzea eta proiektu horiek eraldatuz joatea eta ekoizpena handitzea, hori nolait kontuan hartu behar da eta baliabidea jarri behar dira hori sustatzeko. Ezin du izan poltsa mugatu bat eta hori banatzera mugatu, ez? Bai, argi gelditu da esaterako pandemian zehar, ez da zelako beharrezkoak diren euskarazko edabideak, inoizko daturik onenak izan dituztelako pandemian zehar hain zuzen ere audientziari dagokionez, eta audientziari buruzari garela, ez, oinarrizko baldintza bat delako, ez, diru laguntza horiek jasotzerako orduan, claro, aipatu dugu baita ere edabideak momentu testuinguru batean daudela aldaketaren testuinguru batean, ez? Eta horren digitalizazio orantzako pausoa ematen ari dela handi batean ere, ez? Audientzia digital horiek neurtzeko ere zailtasunak ikusten ari gara. Bai, audientzia neurtzeko beti izan bat zaila. Lehengo ereduetan ere bai, ez? Bai, paperean eta, baina egia da orain, are zailagoa bihurtzen ari dela, konplexuagoa behintzat bai, ez? Digitalizazioarekin eta egia da, eta hor pixkat bereizteko ere bai, edabideen deialdian, nolait, audientziak ez dira kontuan hartzen. Gehiago da, ekoizpenaren kostu estandarra, bai? Baina egia da, COVID laguntzetan baietz. Hor, gainera izan da, nolait, irizpide nagusienetako bat, ez, audientziarena. Horren arabera, alde batetik eskatu da, deialdira aurkeztu alizateko gutxieneko audientzia bat, 5.000koa zela, eta gero, audientziaren arabera banatu da dirua ere, bai, ez, audientzia gehiago zuenari, gehiago eman zaio, ez. Claro, hor, audientziaren zera, adituen artean ere, eztabaidan dago, ez? Zuk ongi esan duzun bezala, ez? Gero eta pantalla edo gero eta plataforma gehiago daude, horiek ere kontuan hartuko dira, ez dira, webgunea soli kontuan hartzen da, papera, hor, daude konplexutasuna eranzten dioten gaiak eta gero eta joera hori gero eta handiagoa izango da. Ikusten ari garen ez, egun batetik bestera sortzen dira zera berriak ez, aldin artifiziala dela, bestea dela, eta euskarazko komunikabidek bideo hori egin behar dute bai ala bai. Eta ari dira, ari zarete ez. Hori dela administrazio kontuan hartu behar duen gai bat, eta hori bultzatu behar duela ez. Azkenean nahi baldin badugu, hemendik 5, 10, 15 urtetara euskarazko komunikabidek beste garrantzia bat eta beste irismen bat izatea, hor zaindu eta sustatu eta bultzatu egin beharko dira, bestela... Erronkak ez direlako gutxi, ez da? Hori da, eta eustearekin gaur egun ez delako nahikoa, ez nolait, 2019ko sistema horrek nolait egonkortasuna bermatzeko helburua zuen, baina ezin dugu geldirik egon, jamar dugu berritzen, hobetzen, zabaltzen, ez, pixkat, hor dago, erronka hor dago, eta administrazioari dagokio ere bai, nolait, euskarazko komunikabide garen einean, eta nolait, herri honi, informazio eskubidea eta iritzi aniztasuna bermatzeko egiten dela lanaz gain, euskararen normalizaziorako ere, ekarpen handia egiten dugunean, hori
hori bultzatzea eta sustatzea, ez? Bai, ez dakit datuak hortik izango dituzu, baina 2022-2024 aldirako adostutako laguntzei buruzko argazkia finkatze aldera ere, euskarazko hedabidentzako emandako laguntzak kostuaren zenbatekoa estaltzen dute? Hor, lehen esan bezala, multzo desberdinak daude, ez? Eta, hedabidea bakoitzaren kasuan, segurazki, estaldura mailak desberdinak izango dira. Guk adostu genuena zen, 135ko estaldura maila bat. Kontua da, esan bezala, kostu estandarren kalkula 2018-ko datuekin nintzela, eta oraindik ere, 2019ko banaketan oraindik hori etzen iritsi 135 hortara. Orain eginda beste saiakera bat, 105ko hazkunde horrekin, baina oraindik ere orokorrean ez dira iristen estaldura maila horretara, ez? Eta gero multzoen arabera egoera desberdina daude. Multzo batzuetan hurbiltzen da gehiago estaldura horretara, beste batzuetan gutxiago, baina oraindik ez gaude hor. Eta hori da pixka kezkatzen gaituena, ez? 2019ko akordio horretan adostutakora ez gara iritsi eta gastuak edo kostuak handitzen ari dira. Nolait hurbildu beharrean estaldura maila horretara urruntzen ari gara. Horregatik esaten dugu hori, ez? Berdela nolait berriro ere bultzada esanguratsu bat, ez? Poltsa hori era esanguratsu handitzea. Bai, horrelako mezuak imaginatzen dugu Eusko Jaurlaritzari ere helarazi diezuela, ez? Zenolako erantzunak jasotzen dituzue? Bai, guk hor ez dut aipatu, baina hainbat urtetako prozesuaren ondoren, nolait hedabideen maila edo jarri zen abian, eta hor Jaurlaritza eta 3 aldundietako ordezkaria daude alde batetik, eta bestetik ekimeneko hedabideetako ordezkariak. Eta hor, harreman zuzena dugu, eta gai hauetaz hitz egiten dugu, eta harremana ona da, baina betiko ez, administrazioarekin dago, azkenean lehentasun kontuak dira. Azkenean guk jartzen ditugu gure eskarak mahai gainean, beraiek saiatzen dira egin batean hori betetzen, edo ez, hurbiltzen dira, ez dira hurbiltzen, hor dago pixka bat ez. Kontua da, azken erabakia beraiena dela, ez? Askotan guk, lehen esan dudan, ez? Gure bi eskara nagusiak, adibidez, 2022-2024 dei zerarako zen, alde batetik, poltsa era esanguratsuan handitzea, eta proiektu berritarako eta ekoizpen handietarako ere baliabidea jartzea. 105ko hazkundea lortu genuen, hori da pixka lortu dugun, ez? Baina, guk jarraitzen dugu beraiekin harremanetan, eta jarraitzen dugu hitz egiten, sektorearen egonkortasun hori bermatu nahian. Zein puntutan gaude euskal hedabideak sare sendo bat edukitzeraino? Orokorrean, lehen esan dudana, ez? Pauso bat eman da zentzu horretan, ez? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erakundeen aldetik eta egonkortasun hori bermatzeko, antzeko prozesu bat lantzen ari gara Nafarroako gobernuarekin ere, gure helburua da nolait hori, ez? Sistema berri hori garatzea eta hobetzea, euskarazko hedabideen egonkortasuna, baina egonkortasunaz gain garapen eta berrikuntza prozesu horiek eta sustatzeko. Eta zentzu horretan, lehen baino bekixeago gaude, baina ez gaude beharko genukeen bezala, ez? Azkenean hor, komunikazioaren mundua, lehen esan dugun bezala, eraldaketa sakona bizitzen ari da, inork ez daki, ez dago negozio eredu zehatzik, jendea hedabideak eta frogatzen ari dira, batean, bestean, plataformak direla, besteak direla, azkenean hartzailearen gana hobeki iristeko eta kalidadez iristeko, eta hor, azkenean joera batzuk ikusten dira, ez, ikusentzunezkoen nagusitza, sakelekoaren erabateko nagusitza, hor bide bat egin barra da, eta hor erakundeen laguntza ezinbestekoa da, bestela, beste sektore batzuei ere laguntzen zaien bezala, ez? Eraldaketa bizian dauden sektorei, bere garaian industriari lagundu edo behintzat birmoldaketa prozesu hori eman zen, eta hor erakundek paper bat bete zuten, orain autoelektrikoarekin ere, ez? Badirudi hor eredu oso bat goiti bera aldatuko dela, eta erakundeak ari dira hor, euskarazko komunikabideen eremuan ere, uste dut, badagokiela, bultzada hori bermatzea, ez? Bai, hitz egiten ari garelako berrikuntzaz, garapenaz, baina askotan ere biziraupen kontu bat ere badelako. Hori da, pixkat, euskarazko komunikabideen, ez? Egoeraren zera, ez? Gazigozoa, ez? Biziraupen ekonomia batera ohitu garela, ez? Azkenean,
gure unibertsoa dena da, eta nolait herri ekimenetik, ez, gehienak, euskarazko hedabide gehienak herri ekimenetik sortutakoa dira. Hori da gure indargunea ere bai, ez? Nolait badugu komunitate oso leial eta inplikatua, eta horren nolait bultzada handia eman digu, onaino iritsi gara, baina egia da, erronkak handiak direla, eta berrikuntza mailan eta gauza erakargarriak ere ditugu, hartzaile berrien gana eritsi nahi badu, gazteekin, ez? Ari gara, edabide guztiak ari dira. Zerbaitetan, saiatzen bestean batean eta bestean, baina hori bultzatu inbar da. Ezin duguna da, zuk esan duzuna, ez? Biziraupen zera horretan egon, ezin dut froga hori egin, zeren hori egiten badut, ez dut bermatua hurrengo hilabeteko. Hori ezin da, gaur egun hori guretzako sekulako atzera pausua ditzake. Behar dugu frogatu, behar ditugu gauza berriak eskaini eta horretarako behar dugu babesa. Beste babes mota batzuk ere bilatzen hasiak gara dagoeneko, ez? Azken urteotan harpidetzak esaterako. Hori da pixkat euskarazko komunikabideen indargunetako bat, ez? Pixkat Euskal Herritik kanpora jotze duzunean eta ikuste dituzu hainbat edabide hori lantzen eta ari direla eta komunitatea eta guk egia da hortik sortu ginela, eta horren badugu abantail hori, baina hori ere ez da betirako. Hori ere, pixkat, mai gainean jarri behar da, ez? Hori landu behar da, eta zaindu behar da, eta mimatu behar da, ez? Eta uste dut hori denok ari zaretela horretan, baina printzipioz, hori pixkat gure indargune hori ere, zaindu behar dugu, eta sakondu eta zabaldu, ez? Aurrera begira zen nolako aurreikuspenak egingo zen dituzke? Zaila da, ez? Komunikazioaren munduan aurreikuspenak egitea, egunero dago berriren bat, ez? Adimen artifizialarekin, bata gauza dela, itzulpen neuronala, oso eremu aldakorra da eta bizia da, eta nolait errepikakorra izango naiz, baina azkenean hor dago gure erronka, ez? Nolait sortzen ari diren aukera edo bide horiek guztiak, pixkat, arrisku bezala bizi beharrean aukera bezala bizitzea, eta nolait hori baliatzea bide berri horiek, ez? Horretarako egon behar duzu, egoera on batean, ez? Ezin duzu egon biziraupen estrategia batean. Behar duzu, lasaitasun bat, horrelako apustua egiteko eta frogak. Horretarako lanean jarrituko duzu, ez da? Hori da gure lana, euskarazko komunikabide horretan laguntzea eta saiatuko gara bintzat. Igor Astibia, Ekimen elkarteko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Segizin. Eta tarte baten ostean itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko gaurkoan, gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Fermin Rubiralta, orain arte. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta orduan bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretzelan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da. Prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da, adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren. Orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz.
Adina 55 izatean arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea dago, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen hildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu da, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak lehen ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ezautatua. Bakardade ezautatua bizitza osoan zehar eta edozeini altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura beratzen baldin badugu segurazki identifikatuko dugula bakardade ezautatua bizi dugun momenturen bat, baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade ezautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik ez. Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ezautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek ezkatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu ez, bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Zaintzadi proiektua fase ezberdinak izan ditu, guantxe bukatu deu diagnostikoakin, azkenian eman digula Oiartzungo herriaren argazkia, eta guain urrengo urratsa izango litzateke esku hartzia, eta bertan bi lanlerro edo egongoia. Batetik egongoa banakako esku hartzia, azkenian dia zaugarritasun bakardade ezautatuan aurkitzen diren pertsonak akonpainamendua eta bestetikan egongoa esku hartze komunitarioa. Betire gogoratuz, bazkenian proiektu honen baldintza edo berezitasuna handiena dela sare komunitarioa, ez? Eta pixkat pertsona hauek birkonektatzea herrian jadanik dauden baliabidekin eta baita ere Baldiberian nahi gehalako pertsona guztiz sentsibilizatzen, zaintza krisi honen ondorietako bat izan baita, bakardade ezautatua, ez? Eta azkenean, geoz eta pertsona gehiago bizitzen ari dira, eta hau pixka paliatu eta ekiditeko asmoarekin. Egia da, herrian oso erantzun ona jaso deula, eta hemendikan eskerrak eman nahi ditugu, bai eragilei, bai administrazio publikoai, baita osasun arloari, eta herriak azkenean badakala preokupazio bat eta prestutasun bat parte hartzea, ez? Kasualidade bat, hiri handiak ez zaizkit inoiz gustatu, eta gero ez dakit, gustura nago. Oso gari politak. Zergatik ondarra behar igual amak dauka horren txiki-txikitatik erabatzen zigun dudan ondarra ondar zara, eta gustatu izan, bertan lagunari jo. Oso urte honak lagun askokin, eta parrandak eta festak, eta oso gari politak. Ez duzu nabaitzen grabedadea, eta sensazio bat oso polita, pero garbi da lari duela bizitzeko, Joetan, eudan,
Egualdionakin badituzu, izugarri, iparralde guzia, landak, Pirineo aldera, Pirineoan ikasi. Baina kutxuna, zei esango izu, etxetik atera eta igotzen nahi gaizkibelea, eta ikusten dut itxasoa, eta ikusten dut Pirineoa, eta... Egunero bezala, solasaldiari ekingo diogu gaurkoan ere. Horretarako gaurkoan gurekin ditugu, Alaitzar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Baita ere Fermin Rubiralta gurekin, kaixo. Kaixo, eguerdion. Eta nola ez, atzo arratzaldeko, eta gaurko lerroburu nagusinetako bati ere helduko diogu lehenik eta behin, politika alorreko, ustelkeria alorreko berri horria, zuzen ere Euskal Autonomia Erkidegoan, inoiz epaitutako ustelkeria kasu handienaren zigorrak berretzi egin dituelako, zuzen ere Auzitegi Gorenak, De Miguel kasu esanguratsu horrenak, zuzen ere EAJaren ordezkari hoiak, Arabako kide hoiak izandakoak auzipetu ondoren berretsi delako zigor horiek, eta horren ez urren eroskeria, dirua zuritzea eta prebarikazioa egosten dizkiote. Edozein kasutan, gobernu bezala, errespetatzen dugu, bai bere egunean Gasteizko auzitegiak eta bai orain Auzitegi Gorenak onartu duten fallo hau, eta onartzen dugu, betetzen dugu, eta bete araziko dugu Jaurlaritzari dagokion neurrian. Uste dugu gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela, eta honek uste dugu behar duela PNV-ren aldetik ere salaketa irmo bat. Zorionez esatia dakagu, jesarritako pena ratifikatu egin dela, eta hortik aurrera ez dagoela inungo aitzakirik pertsona horiek sekaten karguan segitzeko. Yo lo único que le pediría al Partido Nacionalista, ¿no?, que es que haga autocrítica y que desde luego digamos denuncie ese tipo de actitudes de una manera muy clara. Estamos ante el caso PNV, porque aquí estaba metida la mayor parte de la dirección del PNV alavés, del Arababuru Bachar. Yo creo que aquí tiene que haber más de una dimisión, tiene que haber explicaciones.
Entzun ditugu alderdi politiko desberdinatoko ordezkarien erreakzio horiek, adierazpen horiek. Fermi, zuk zer esango zenuke honen inguruan? Ikusi dugulako eaiotan nolabait aldendu nahi izan duela kasu honetik, ez? Epel bada ere salatuta gerratutakoa, baina ustelkeria kasu honek alderdiarekin zer ikusia ez duela nabarmenduta, ez? Behin eta berriro. Zure ustez kasu solte bat izan da, ala beste zerbait buruz ari gara hitz egiten? Hombre, nik uste dut herri honetan bizi dugun gehienok badakigu zelan funtzionatzen diren politika mailako hainbat alderdi, ezta? Eta agian ez da beste Espainiar estatuan funtzionatzen den bezalako ustelkeria ezberdina da hemengo sistema. Nik esango nuen konparatzeko Italiako mafiarekin edo badago populazioaren zoritxarrez esan behar da nolabaiteko parte hartze horretan edo justifikazio parte handi batean, horregatik elektoralki ez dio fakturarik pasatzen normalean, eta ez dio faktura pasatuko, eta nolabait ja hartzen dugu normaltzat, ez da instituzioen funtzionamendu bezala, egon behar dela horrelako alderdi batzuren aldeko jarrera izkutu eta beltzak, ez da? Nire grazia egiten dit, apur bat aztertzen horrelako kasua, bizpahiru gauza. Lehenengoa, hemen epaitu eginda ez da soilik de Miguel izan dena. Baizik eta bere ondoan, izarre egin ziren, eta batzuk kondenatuak izan dira ere, bai Arabako auzitegian, baita Tribunal Gorenean ere, 5-6 pertsona, esan nahi dut badago, sare bat. Adibidez, bien kausatu nagusien emazteak, ze horiek ziren bere elkarteen paraleloak, testaferroak edo jabeak, ez da? Hori alde batetik, eta bestetik, deigarri egiten zait, zoritxarrez, notiziaren eskandalu gehien sortzen duena da, eta bada sortzeko jakina, da politikarien korrupzioa. Baina politikarien korrupzioa egoteko beste aldetik egon behar da nork ordaindu, nork bultzatu, eta egia esan, eta oso gutxi aipatu da ia ezer, zelan hori gertatzeko ere kondenatuak izan dira bizpahiru enpresari hori ezera aurrera eraman dutelako. Esan nahi dut, bai korrupzioa importantea da, baina atzetik edo aurretik ez badago nork ordaindu, ez legoke korrupziorik egingo. Esan nahi dut, alde bietako delitua oso importantea da, eta nire ustez, ustelkeria politikoa oso larria da, baina larriagoa da ere nolabait sortzailea, da mafiaren adibidearekin jarraituz, zeraz nor dauka ardura gehien, el padrino agintzen duena baina berak ejekutatzen ez duena, edo benetan ejekutatzen duena. Hor, badago, edo gonbeharko zen, debate ere, zentsu horretan, nik uste dut. Bai, nik uste dute azkenean ez da pertsonen edo kausu solteak, baizik eta sistema dago korruptua, eta hori da igual horri eman beharko diogu huelta, gardentasun bat egon beharko da olako kasuak ez egoteko. Eta zuk aipatutakoa, ze ondorioak egongo diren politikoki, elektoralki eta juridikoki, ze batzutan, bai, zigorrak ipintzen dira, baina gero betetzerako orduan, hor trikimailu asko daude eta botereak dutenek askotan ateratzen dira lehenago. Sakonean dagoena, zerroan dagoenari begiratuta, eta behin eta berriro ikusten ari garen horrelako egoerak ez errepikatzeko moduan ere, zer egin daiteke, horretan ere pentsatu beharko litzateke horrelako kasuak argitara ematen direnean, ez dakit horretan lanean jartzeko moduriko ote dagoen, alderdien arteko ikuskaritza mai bat, edo horrelako zerbait eginez, edo ez dakit zenolako aukerak egon daitezke. Nik uste dut ustelkeria da beste ondorio bat, fenomeno orokor baten ondorioa, eta dela da zemotatako demokrazia dugun. Arazo hau, zein beste motatako arazoak, soilik sendatzen dira benetan, demokrazia sakontzen bada. Eta demokrazia sakontzeko egin behar genuken lehenengo gauza da parte hartu. Hau da, guk hiritarrok kontrolatu
benetan politika gintzan parte hartuz. Eta ez gizarte likidu honetan tratatzea politika izango balitz bezala konsumoko produktu bat. Politika ez da konsumoko produktuak gustatu zen gustatu ez. Da guk parte hartzeko, baina jakina honek eskatzen digu, hori konpromisoa, orduak, besteenganako empatia bat, eta horiek dira falta zaizkigun baloreak segurazki gizarte honetan. Eta gainera horra heltzeko nik uste dut autokritika bat behar da, eta behintzat norbaitek esatea bereien ardurapean geldituko dela hori, ez? Eta jarraipen bat egin beharko dugu gizarteok, horretarako gardentasuna bat egon beharko da, eta hori ez dago, azken finean, haien joko bat da, eta batzutan ez dakigu ez da zelan jokatzen duten, edo zeintzuk diren irizpideak eta zeintzuk diren arauak, ez, haien arauak. Ze batzutan hitz egiten dugu hemen askotan hori atepe irakariak eta holan, eta baina hor jarraitzen dute, eta batzutan normaltzat hartzen ditugu olako jokoak, ez, eta normaltasuna bihurtzen baldin badugu jendea horren kontra, ez du borrokatuko. Bueno, hemen utziko dugu momentuz gai hau ikusiko dugu datorren astean ere honi buruz hitz egiten den, horrelako gauza gertatzen direnean bezala ez, eta informazioaren abiadurak estaltzen duen gai hau ere. Ez aldatuko dugu eta Italiara begira jarriko gara, badakizue Giorgia Melonik agintea hartu zuenetik, migratzaileen aurkako neurriak geroz eta gogorragoak direla, eta erreskate ontzien egoera zein den ikusi nahi dugu, horretarako Aita Marirekin egingo dugu bat jarraian, Izaskun Arriaran bertako kidea da eta berak kontatuko digu zein den egungo egoera eta zenolako aurreikuspenak dituzten. Izaskun, kaixo, eguerdion? Kaixo, eguerdion guztioi. Jakin badakigu ez, azken aldian ontziratzerako eta erreskate ontzientzako dekretu bate atera berri duela Italiako gobernuak, neurria horiek gogortuta, zer dio dekretu berri honek? Dakitzu moduen azaro bukaeran agertu zen, dekretu berri bat agertu zen, da horreia nahiko zaildu zauen, erreskate lanak, gogoratzen zare zela esate zauen porturatze selektibo bat egin berzala. Eta oraingo honetan publikatu dauen dekretu honek dio, erreskate bat egin eta portura joan beharra daukauela. Zoi moduen, eta azkenengo erreskateaz gogoratzen mazare, misio baten barruan lau erreskate egin genituen, ez? Eta gure itxasuntziak ez dauka txikia da, ez dauka kapazidade asko, 150 pertsona bakarrik, baina beste untziak handiak 400 edo 500 pertsona eraman ditzazke. Orduan zoi pentsa erreskate batein eta 100 pertsona hartu eta portura joan beharra, ez? Horik bazkenien erakunde ezberdinen dako denbora galtze eta diru galtze handia da, ez? Eta horrez gain, egoera zail baten aurrean jartzen gaitu, zue pentsa portura buelta zoia zen bidai horretan, itxasontzi bat arriskuan, erountzi bat arriskuan bilatzen gauela, ez? Eta zein egoera horretan, ze erabaki hartu, ez? Beharra esan beharko litzake, ez? Arreta hori eman jende horrei, ez? Hori esaten bai du uretako lege internazionalak, ez? Baina, gero ikusten zuen, hor daukauela Italia horren kontra, ez? Hori bakarrik ez, horri guztiari gehitzen zaio gainera, esaten dutelako, ez, ontziratu eta porturatu, baina porturatzeko ere zenolako arriskuak eta zenolako oztopoak dauden oraindik ere eta are gehiago, ez? Bai, oinarte ikusi duzue luzatzen jondela, aurrekoan gu ere beratzi egun egon ginen, beste dekretu hori esan zutenien, porturatze selektiboa izan berzela, eta bestea itxasontzi batuk 14 eta 15 egun egon ziren, zui pentsa 400 pertsona itxasontzi batekin gu egon ginen beratzi egun, 100 pikukin, eta oso gogorra esan, konbibentzia, eta ez genuen eguraldi oso txarra izan, egia esan behar da, baina pentsa guzti hori zailtzen dela, ez? Jende asko eguraldi txarra, itxaso txarra, eta portu bat ematerakoan ez eman gertuen dagoen portua, baizik eta 4 edo 3 egun nabigatzen joan behar eman dizuten portu horretara heltzeko. Eta hori da beste neurri bat hartzen ari diezena hori. Eta araudi hau, ez, kontuan izan da, araudia ez baldin bada batetzen, zenolako izunak edo zenolako ondorioak jartzen dituzten mai gainean? Izun ekonomikotik, gero kapitainak izan ditzakeen arazoetara, ez? Eta horrek ekartzen dauena, gero izun ekonomikoa, kapitaina eta itxasontziaren blokeoa izango litzazke. Eta, behiratu beharra dau, ze ondorio izan ditzakeen, eta ze jarrera hartu behar gauen eszenario ezberdinen aurrean, ikusten duzu moduen ez da arazo bakarra baitzik eta zenbait, eta oso ondo aztertu beharra dau hori atera baino lehen hau.
Testuinguru guzti hau mahai gainean izan da, zer egingo duzu, Aita Maritik eta beste erreskate ontziekin batera, ez dakit suposatzen dugu hitz egiten ariko zaretela ez, egoera honen aurrean zer egin, ez dakit zerbait dagoeneko argi duzuen? Bueno, argien dagoena da, danok elkarlanean gauzela, egia esan komunikazio zona dago, erakunde ezberdin eta itxasuntzi ezberdinen artean, denon buruan dago ateratzea eta erreskate lanetan jarraitzea, eta hori da gure asmoa bai. Prestaketa lanetan gabiz, urtarrila aste honetan ja tripulazioa itsasontzira Aita Marira joango da, prestaketa lan guztietan hasteko, eta beti bezala misio bat aurretik prestakuntza lan guztiak, eta erreskatuko litzake despatxoa eta prozesu guztia hasiko litzake erreskate lanetara ateratzeko asmoekin. Urtarrilan bertan izango da hori? Saiatuko garen, eta eskaera horre egingo da. Gero eskaeraren ondoren datorren bide zail eta luze guzti hori ezagutzen dugu, gizu gertatu zen abenduan, eta ia zer gertatzen den oraingoan. Izan ere, eta aipatu barra dago, naiz eta dekretu guzti hauek, ara guzti hauek mahai gainean jartzen dituzten, indarrean jartzen dituzten, Aita Mari eta bestelako erreskate ontzik egiten duzuen lana, balioan jartzeko modukoa ere badelako, ez? Utsude bat betetzen ari zaretelako. Hori da, ez? Beti guk esaten gau hori Europan, ez? Etzan leikegu Europa, ez dugu jarriko herrialde Espainiaro, Frantziaro, Italia. Europan beharra izan beharko litzake, ez? Eta beraiek lan hori egin beharrean errekurtsoa, dirua eta lana jartzen dute mugak zorrosten. Eta jente honei lasai eta beraien eskubideak errespetatuz libre bidaiatzeko eskubide hori zailtzen, ez? Eta hori da benetan tristea, ez? Guk egin beharra, beraiek egin beharreko lan guzti hori, eta beraien esfortzua kontrako bide horretara eramatea, ez? Eta hori da salatu behar dauena, eta nik uste herri guztia jakin behar dauena, eta zuzendu beharreko zerbait, ez? Europari eskartu beharko geniokena. Azken galdera bat ere Izaskun, ez dakit baita ere Italiak hartutako horrelako neurrien aurrean, ez, argi eta garbi giza eskubideen aurkakoak direnak, legalki zerbait egin daitekeen eta horretan ere pentsatzen ari zareten? Bueno, legalki ez dago errespetatzen, egin ditugun misio guzti honetan. Horretan sartzea benetan zaila da, berez legalki sartu beharko ginake, helduko balitze arazo bat oso zuzenki gure gana datorrena, ez? Bestela salaketak egiten ari gara lehengo misiotik, baina ikusten duzu moduen ez diez oso eraginkorrak. Blokeo bat etorriko balitz, horre saiatu beharko litzake, ez? Aurrera segitzeko bide horretan. Baina azkenien Europaren kontra joatea guzti honekin, ez da, ez? Gu garen neurritik oso eraginkorra izango, baina hor jarraituko, esate dut zuten betezela. Borrokatzen, salatzen eta prestaketa lanetan, eta ikusi behar pixka nola doiezen, ez, gertaera guztiak nola doiezen. Eta antziratzeko prestazan duzun bezala, adi jarraituko dugu Izaskun Arriaran, eskerrik asko? Eskerrik asko zeuei. Bueno, hause egoera, ez da bat ere berria, hori ere ezan behar duguna, ez, mai honetan baina eta berriro honi buruz egiterakoan, baina, sakit, nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa? Nik uste dut, berak esan duena, ez, azken finean gogortzen ari da, eta ikusten dugunaren arabera, hori, nik uste dut energia eta elikadura gero eta gutxiago egongo da guztiontzat, eta azken finean, holako arautegia gogortu egingo dira. Nik ulertzen dut berak esan duena, legalki zer egin, haiek daukate boterea eta haiek daukate arautegiaren aldatzeko eskubidea, ez dakit nola esan. Legala da dekretu hau, fijo baietz, baina ez da etikoa eta morala da, ze jendea hiltzen ari da itsasoan, eta hainbat lekutan, eta berak aipatu duen moduan, migrazioa edo bidaiatzea eskubide bat da, eta bideak seguruak izan beharko litzateke, eta nik uste dut horren aldeko apostu egin beharko dela. Eta beste aldetik berak esan duena, bai. Noren ardurapean gelditzen da olako erreskateak, edo olako lanak, instituzioen eskuetan gera beharrean, azkenean, kolektiboak eta jente ezberdinak hartzen dituzte beraien gainean. Eta ez bakarrik honekin, baizik eta hemen egiten dituzten izakita elikaduraren bankuak eta hainbat eragilek, ez? Eta nik uste dut bebai, gure impostuak ordaintzen ditugu olako gauzetarako bebai, ez? Eta gure parte hartzea bultzatzen baldin badan uste dut jendea egongo zen alde diru kopuru bat horretarako bideratzeko. Fermi?
Nik aurrekoarekin konektatu nahi nuke. Nolabait aurreko gaiak desesperantza sortzeko aukera ematen badigu, niri gutxienez horrelako ekintzak esperantzarako ematen didala, arazoa ez dago gizakiaren barnean, beraz, baizik eta pertsona batzuek sortzen dituzten egiturak eta baliabideak beren oberako, baino ez, esan nahi dut nik, sentitzen dut, baina goraipatu nahi dut pertsona horiek egiten duten lana. Hori bai da, gizakia hori pozik sentitzeko, hori lehenengo keinua. Bigarrena baitikoa, ez da gizarte zibilak beti tokatzen, edo gizarte zibilari beti tokatzen zaio, estatuek bete nahi ez duten papera. Hori gertatu da, historia sortu zenetik ona, eta jarraituko da segurazki eta zoritxarrez gertatzen. Eta hori da, adibidez Aita Mariren eta beste hainbat mota horietako ekintzeek aurrera eramaten dutela. Eta beste aldetik zein da jarrera. Dekretu honek erakusten duena. Hori da hitzaileen papera, azken finean. Beraiek jakin badakite, Andramari edo horrelako lana oztopatzen bada, kondenatzen dituzte hainbat pertsona hiltzera. Eta horren aurrean, naiz eta igandero mesetara joan, hori da hitzaileen paper bat. Eta begiratu daitezke beste norabide batera edo nahi duzunera, baina hori horrelako izena dauka. Eta zera, eta gainera gero aipatzen dira beste gauzak, adibidez pertsonak behar direla lan egiteko, jaiotze gutxi daukagula, hori izango genuen aukera. Eta hor dago benetan irten bidea, benetan Europako beste behar ekonomikoak duten zera aurrean irten bide bat lortzeko. Ari gehiago ikusita, beraiek dituzten problema, hala edo nola gok sortu dugu. Gu gara beraien egoera txarraren erantzule lehenengoa. Eta beraz, nolabait hiltzaileen paperaren bikoitza da, ezta? Nirik eskatzen nagoena da, ikusten dudala gizartea iaia vanguardia edo aurreratu dagoela instituzioak baino, batzutan ikusten duzu Bilbora etorri ziren pertsonak laguntzera jendea zegoela prest, egon ziren hainbat lokaletan, edo hainbat gauzak aurrera eramateko prest dago osoko jendea eta herritarrok, baina gero instituzioak gelditzen direla atzeko partean, eta batzutan ez bakarrik atzeko partean, baizik eta oztopoak jartzen, hori atzuriko harresiak direla, eta ikusten duzu kontraesan bat dagoela, baina gero ez dago ondorio politikorik, ez dago aldaketarik, gero bozkatzerakoan ez dakit zergatik dagoela betiko kontu bat, eta pentsatzen duana da, zeren beltur daudela aurrerapausoak emateko. Azken finean, suposatzen da, gizakiok baldin bagauz alde, haiek egon beharko ziren alde. Zegu, suposatzen da, gure bozkateketaren ondorioa daukatelako boterea, baina ez, azkenean dauz hor enpresa batzuk, beraien lehentasunak dituztenak, eta haien menpe daudela eta ez gizakion menpe. Zentzu positibo batean esaten duen menpe, edo eta hori da nirik eskatzen dagoena, gu joan algara aurrera, baina instituzioak ez badatoz gurekin batera, ez dugu eukiko behar ditugun tresnak, ez? Benetan irtenbide bat lortzeko. Bai, baina honi buelta eman aldiozu, eta ikustea gutxienez, ikusita egoera beltz horren aurrean, ondino geratzen dira pertsona, geratzen dira elkarteak aurre egiten dietela. Eta hori, urrengo gaian segurazki ikusiko dugu, aurre egiten ez diogun, ez badiogu, jai dugu, gizarte moduan. Ze arazoa guztientzako izango da, ez soilik zoritxarrez lehenengo kaltetuak dira itotzen direnak, baina gu nolabait ere beste era batez moralki ere itotzen gara. Eta agian txarragoa da.
Aurrera egingo dugu, atzokoan Pablo Gonzálezi buruzko berri bat izan genuelako, ez hain berria, hain zuzen ere hori delako urte bete igaroko duelako behin-behineko espezialdi horretan, inkomunikatuta, Polonian, baituta ere dagoela esan daiteke, inolako frogari gabe, inolako auzirik izan gabe, kazetaria izateagatik, eta hortxe daukatela, behin-behineko espezialdia behin eta berriro luzatu diotela, eta berretzi egin dela luzapen hori, beraz, gutxienez, otsailaren 23 arte egongo dela bertan. Gaurkoan Oiana Goirienarekin hitz egiteko aukera izan dugu, bere bikotea da, eta horrela kontatu digu gertatutakoa. Pero gu paiketarako fetxie, eltzie, zikeran be, eta gero otsailen eukiko duen biztarako edo, guk espero dugu espetxealdize luzetzeko baldintzak edo argumentu, fiskalak aurkibideuzen argumentuek gogortzie. Hau da, berak froga gehiago aurkeztu behar izetie justifikateko, espezialdizen luzapena justifikateko. Baina, urte bete igarota egoera berdina, hitz egin dezakegu baita ere zenolako erreakzioak egon diren, edo egon ez diren, hobe esan da baita ere instituzioen partetik, eta begirada jarrita otsailaren 23 horretatik aurrera ea zein egoeratan geldituko den dena, ez? Azkenean, babesa lortu egin du, hori kazetarien aldetik edo agenteen aldetik, baina instituzioen aldetik oso gutxi entzun da, ez? Osa, Sánchezek agertu zen momentu batean esan ez bai jarraituko duela tesioz edo dana dalakoa, esaten zu, baina ez baduzu pieza mugitzen, ez da ez aldatuko. Eta gehien kezkatzekoa dana da, hori da bere egoera pertsona eta oso larria da, baina zenolako prentsa daukagun edo prentsaren askatasuna non gelditu den, ez? Osa, zeo zer mugitzen baldin bada prentsa libre edo zeo zer lerrotik kanpo ateratzen baldin bada, jotzen dute gogorrandiz eta bereien botere guztia erabiliz. Hemen nik azpimarratuko nituzke bi plano edo bi egoera. Lehenengo da azaltzen denean adierazpen eskubidearen azalpenak han eta handik, kasu honetan igerri eginda da benetan faltsukeri totala. Eske badago pertsona bat probarik gabe gartzelaratu zutela Polonian, eta eskerrak mugitu ziren pizka bat kaseta batzuen zuzendariak eta hemengo betikoak eta beste inorez. Hori alde batetik. Jukatzen dutenean, ez dakitzen motatako herrietan adierazpen eskubideren kontrako zera delitua gertatzen direla eta hori, zelako legitimitatea dugun hori salatzeko hori gertatzen baldin bada. Hori alde batetik. Eta bigarrena da, nik benetan ikusten dudanean horrelako kasua pentsatzen dut nik, zergatik nahi dut Espainiako pasaporte bat, edo zergatik Europar Batasuneko pasaporte bat. Niri gertatuko balitzait horrelako kasu bat, zeren defentsa egin dute zurea den irritarren alde, bat ere ez, zer, honek demostratzen du zerbait zoritxarrez genekiena, eta da badaude zera estatu honetan eta Europar Batasunean zoritxarrez bi motatako irritarrak, lehenengo mailakoak eta bigarren mailakoak, eta badirudi Pablo González bigarren mailakoa dela. Zera, horren aurrean, ze motatako gestioak egin ditu Espainiar estatuak kaleratzeko? Zero, bat ere ez. Beraz da, Espainiar bigarren mailako irritarra, bera. Orduan, zertarako erreibindikatu behar du Espainiar irritartasuna. Zergatik, balio digu benetan beharrezkoa denean horren defentsa kale egiten badu. Eta ja ez dezagun esan, zemotatako indizioak, ez da? Inkisizioarenak azken finean. Errusiarrez egiten duela, hori badirudi, are gehiago gerra baten aurrean, hori delitu bat dela. Zenbat kazetarentzako lan egitea ere, bigarren maila, irritar bigarren maila horretan kokatzen zaituela dirudi, adibidez badirudi beste mediotan lan egiten baduzu ezberdina izango litzateke. Orduan zer, pertsonak klasifikatzen dira segun zer egiten duten, segun ze itxura duten eta segun non jaiotzen diren? Benetan penagarria da oso kasu hau bai.
Eta behin eta berriro ere, ez, gizartearen elkartasun hori, behin eta berriro, ez, hasierako momentu batetik Free Pablo González kanpaina eraman dutelako aurrera, komunikabideetatik eta, informazio guzti hori zabaltzen, behin eta berriro, eguneratuta, eta orain elkarte bat sortu dutela, diruz laguntzeko baita ere, izan ere, kostuak oso handiak izaten ari direlako, urpentza, ez, urte bete osorik, eta ez dakigu noiz arte, abokatuen lana ere, konpentsatzeko. Beraz, bertan ere parte hartu daitekela, gogoraraztea, eta berriro ere hausnarketa berdina, ez? Sostengua herritik datorrela. Bai, alde batetik positiboa da, zuk esan duzuna, jendea egotea horren aldeko apostua egitea eta laguntzeko prest, eta penagarria instituzioen papera. Ezke beti gelditzen dira hori bigarren maila batean. Nik eskatzen dago eta gaina eske juridikoki ez dut ikusten zentzua daukanik, orduan da gauza bat politikoa da, eta horretarako bolotate politikoa izan beharko dela. Orduan ez da zertarako balio abokatuek egingo dutena, arazo politiko baldin bada, hor instituzioek, gobernuek hitz egin beharko dute, ze bakarrik horrekin aldatuko da. Ez dut uste izango dela, ez dakit, nola esan joko juridiko bat. Ze, nik ez dakit ezer juridikoki, baina inot ikusten nahi nesa ez daudela frogak hori behin eta berriro luzatzen dela hori persoan egoteko zera, hau argi dago arazo politiko bat dela, eta irtenbidea politikoa izan beharko da. Orduan, pausoak eman beharko dituztenak dira gobernuak eta instituzioak, eta horretarako gizarteok hor egon beharko gara bultzatzeko eta hori egiteko presioa egiteko. Bai, gerra garaian gaude eta adibidez, presoen trukaketak egon dira Ukraina eta Rusiaren artean. Esan nahi dut, posiblea ez bada Polonian esartzea berme juridiko minimo batzuk pertsona bat ez gartzelarazteko urtebete ia probarik gabe, ez dira azaldu probarik kasu honetan, gutxienez, beste motatako tramankuluak bilatu kaleratzeko eta bere etxera ekarri alizateko. Ezken finean, Polonia eta Espainiar estatua Europar Batasuneko kideak dira. Bata, hemen ezin dugu zer esango genuke Polonia izan beharrean izango balitz Ipar Korea, Iran, Yemen edo ez dakitzen motatako. Orduan argi egongo zen, ze hor ez dago berme juridikoik, baina maila berean kokatzen dugu gure esparru judiziala kasu honetan. Ze motatako legitimitatea joan gaitezkegu beste herrialdeetara eskatzera adibidez adierazpen eskubidea. Ez dugu inolako legitimitaterik. Oso adik jarraituko dugu gai hau baita ere laster berri honak ditugun. Gaizatatuko dugu eta ekonomia gaiei helduko diegu, behin eta berriro ez, gurean ere horrelakoak aipatzen ditugula, badakigu testuinguru oso berezian gatozela, inflazioa, prezioen gorakada oso handia gertatu dela azken aldian, lan gatazko ugari daudela, eta baita ere pentsioen erreforma kontzen ari direla, bai Espainiar estatuan eta baita ere Frantziako estatuan, eta argi eta garbi murrizketak datoz. Gaurkoan erretirorako eskubidearen proposamena jarri dute mahai gainean Parisen, eta proposamena da 62 urtetik 64 eramatea hain zuzen, eta pentsio osoa jasotzeko 53 urte kotizatzea. Frantziako 8 sindikatu nagusiek batera arbuiatu dute guztiz proposamen hau, eta are gehiago, datorren ostegunerako protesta deitu dute, greba deitu dute. Dauze egoera.
Fermi, zer duzu esateko? Hori da lehen aipatu nahi nuen zera puntua azaltzeko, nik uste dut, esan behar dugun lehenengo gauza, da gaur egun, Frantzia da, erretiro adina txikiena duena Europar Batasunean. Beraz, gaude hitz egiten, nolabait ondino egoera hoberen dagoen herrialde bati buruz beste guztietan asko altuagoa da. Eta aztertzen badugu zergatik, nik bi arrazoi oso lotuta aipatuko nituzke. Bata, gizarte estatua nolabait, aukeratu beharko bagenu Europan non da gehien mantentzen duena, nik seguru aski Frantzia izango zen horietako bat, kenduta bagian Suedia, Norvegia eta horrelako herrialdeak, ezta? Eta horrelako adin ondino gazteena, honen arrazoia argi dagoela. Zuk aipatu duzun bezala, bat egin dute sindikatu guztiak honen kontra. Esan nahi dut, are txarrago egongo zen egoera, egongo ez balitz horren aurreko erantzun bat. Ez dugu gehiago negar egingo, ze bestela itoko gara hemen Platon berean, zer gertatu da Espainiako estatuan eta zen izan da sindikatu nagusien jarrera eta zen motatako loturak dituzten gobernatzen duten alderdiekin. Eta badakizue, ze sindikatuei buruz nago hitz egiten. Frantzian aldiz, erantzun oso gogorra egon da, eta horregatik ondino daude eztabaidatzen. Aldea ikusten ari garelako, Bai. Trampak daude, zen nire ustez, 67 igotzea bezain gogorra da 100 kobratzeko 53 urte. Ze ez dira lehengo egoerak gu gazteak gineneko zera. Ondino badaude pertsonak, gaur egun jubilatu direnak, hasi ziren enpresa baten eta bere bizitza laboral guztian egon direla beti lanean eta askotan edo kasu batzuetan gutxienez, enpresa berean. Beraz badute jarraikotasun bat eta bestela lor dezakete eta batzuk aldarrikatu dezakete beraiek lortu dutela horrelako marka. Baina gaur egun egoera laboralarekin 53 urte kotizatuta izatea 64 urterekin, hori marka izango litzateke, nik esango nuke ia ezinezkoa hemendik 10 urtetara. Praktikan ezinezkoa. Bestela, jasotzen dutenean oraingo gaztek, jasotzen dutenean bizitza laboralaren papera, kontratuen erresuma. Eskerrak badaukagu teknologia berria, ez dugu paperik behar, ze bestela horrelako totxoak izango lituzkete batzuk, ze batzutan urtean zehar 10-15 kontratu eta bizitza laboralean 500 gora izango lirateke kontratuen kopurua. Horretan lortzeko 53 urte, da benetan zorrotza jartzea, ezta? Baina eskerrak zera erantzuna badago sindikatuen partetik Frantzian eta horregatik molte aldu egin dira neurriak argi eta garbi. Eta erantzun hori gabe ikusiko da, ez gertatuko da beste herrialdeetan, ze ikusten ari gara ez dela soilik Espainiar estatuko edo Frantziako estatuko zerbait, Europa osoan gertatzen ari den zerbait da, ez? Eta lehen aipatzen zenuen ongizate estatu deituriko horrekin zer gertatzen ari da, ez? Zenolako konfluentziak ematen ari den, aberastasunaren banaketaren muina ere hor jarri dezakegu, alaitz? Ni hori komentatu dugun lehen, nik uste dut oso garrantzitsua dela denok batera jotzea eta aurre egitea olako aldaketa baten kontra, azken finean hemen pentsionisten egiten duten lana goraipatzekoa da, baina azken finean haiek egiten dute, gazteek askotan ez dute parte hartzen beraien mobilizazioetara, sindikatuen papera hor oso ezberdina izan da, oso ez dago oreka bat, ez dago indar batuketa bat, eta nik uste dut hori da batez ere posteko gauza bat, eta gero beste aldetik betikoa, azken finean ez dugu ermatzen retiro duina, fisikoki, badin on batean egoteko, eta gero ekonomikoki, bai hori pentsio minimoaren aldarrekapena mahai gainean jartzen da behin eta berriro, eta ez doa aurrera, eta ikusita
zenolako presioen igoera dagoen, edo energiaren igoera dagoen, edo orekatzen dugu, edo jendea txarto pasatuko du. Hori batez ere. Eta bidegarria ez dela hori jubilazioen sistema duin bat hori gezurra da. Gezur hutsa da. Ze badaude beste moduak finantzatzeko, aurrezteko, edo, esken finean, pertsona bat jubilatzen denean, zuzenen egiten duena da lanpostu bat sortzea. Beraz, ordezkatzen duen pertsona hori, agian, segurazki langabezian dago kobratzen. Esan nahi dut, alde batetik ordaintzen duzuna, beste aldetik sortzen duzu. Eta gero badaude milaka gauza, beste antolakuntza ekonomiko batean oso erreza izango litzateke gaur egun. Baina ez dago borondaterik. Jakina. Interes batzuk daude. Hori da arazoa, baina ni hilko naiz jakin gabe zer egin dezake pertsona batek, balortzen duena edo metatzen duena, ez dakit, 10 milioi euro, zenbat gauza gastatu behar duen bere bizitzan hori gastatzeko edo agian pertsona horiek hilkutsara sartzeko aukera dutena. Sasoi garaian hori egiten zutela badibidez Egiptoko zera faraoiek eta horiek, ez da nik hori izan behar da ikera. Hori etikoki, gaitzesgarria alde guztietatik ikusita, baina horretan ez dugu jartzen hori indarra. Komunikabideek horretan ez dago eztabaidatzerik. Interestalka argia ez, eta borondatez gauzak ez direla datuko ere nahiko argi, beraz gelditzen den bide bakarra komentatu duguna ez, ikusiko dugu, esaten gelditzen den. Aldarte aldatuko dugu, pizkatxo bat, eta jai giroan ere murgilduko gara nahi baduzu. Ez dakite zagardo zaleak bazareten, edo zagardotegi zaleak hobeto zama, bai? Bai, dena dene nik uste dut aldatu direla, sagardotegiak. Badauz batzuk oso modernoak direla eta beste era batean egiten dituztenak gauzak, ez? Baina batzetan aipatzekoa da, zelan lotzen dugu gure aisialdia hori, edatearekin eta janariarekin batera, ez? Eta hori da batez ere garai honetan gertatzen dena, ez? Hasten garela sagardotegietara joatea, jatera eta edatera, da gure aisialdia gozatzeko, ez dakit, aukera bakarra ez, baina igual... sozializatzeko era oso edatua, ez, gure gizartean eta gure kulturan mintzat. Eta nik uste dut, ekonomikoki ikusita, euskal ekonomiak ezin du konpetitu ekonomia erraldoien artean. Beraz, aukera bakarra da, zureak diren, propioak diren gauzak, babestea eta bultzatzea. Eta bultzatzeko ez da beharrezkoa zergatik jarri Culinary Center errelako izen, ez dakit nondik sortuak, baizik eta zure izena jartzen baduzu sagardotegi adibidez horrelako kultura banatuta, baita ere ekonomia aldetik sustatzen duzu horren aukera. Eta zurea den gauza bat sustatzen duzu eta gainera ekonomikoki rentagarria izan daiteke. Are rentagarriagoa izan duten bezala, badirudi sagardoa 125 igoko dela botilak, nik irakurri dut, eta bueno... Ez da sagardoa ere ez da libratzen. Beste alde batetik gutxiago edango dugunez, sasoi honean ibiliko gara beste batera joan alizateko, ez da? Bueno, txotxe garaiari hasi eraman zaiola gaur, esaten genuenez, Astigarragan, hain zuzen, bertan izan da Udan Arbe gure lankidea. Sagardoaren lurraldeak antolatuta, Sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan Gipuzkoan. 2023ko txotx denboraldi berriari hasiera emateko. Iazko uzarekin alderatuta urtengoa nahiko eskasa izan da, izan ere iaz 5 milioi kilo sagar bildu zituzten eta uzta horrekin 3,5 milioi litro sagardo ekoiztu zituzten. Aurten aldiz 1,2 milioi litro sagardo egin dituzte. Testuinguru honetan Oiana Ganzerain sagardo, euskal sagardoa jatorri deiturako lehendakariak azaldu duenez, aurten izaera handiko sagarra etorri da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Beraz, esan bezala, aste honetan ateak irekiko dituzte Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako sagardotegiek. Herri honetan estimatzen da sagarduaren txinparta.
aldazazu esagarrondoa, bere atxur, bere marka, urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Gure sagardo berria! Bueno, esan dute, ez, inoiz baino gozoagoa izango dela, ez, azukre gehiago izango duela, gozoagoa izango dela, zapore aldetik agian emango nabarituko dugu aldea, edo? Hori da insolazioaren eraginez. Insolazio gehiago izan duenez, hartu duela azukre gehiago. Bueno, denak dauka orduan alde hona baita ere, ez? Lehorteak alde batetik, baina... Gutxiago zera landatu badute edo jaso badute, esan nahi du lan gutxiago, eta prezio totalean jasotako dirua berdin izango da, beraz lan gutxiago egin da. Horregatik, alde horretatik, errentagarria izan daiteke ere aurtengo usta, bai. Eta, badaukazu bezita? Nik ez, baina nire aita bai, esan zidan ataunera jungo direla. Así que ez dakite animatuko nahi zen nahiek jutera. Bai, normalean lagun artean, ez? Bueno, gehiago gozatzen da, ez? Talde handietan joan, ez? Naiz eta... Nik iniziatiba moduan, etxe honek antola dezake horrelako irteak kolaboratzailea garen ontza eta egun bat zera elkarrikin pasatu alizateko eta beste gaiak apur bat alaiagoaz hitz egin alizateko, ez da? Izango litzateke ideia, ez da? Zuzenan esan duzu ziorazko apunteak hartu dituzte dagoeneko, hortxe dago, hor dagoa, botata. Edo grabatu hor, ez? Hori bai izango zen, ez? Bueno, ez dakitze, zoritxarre zure lankidea hor zegoena, bere lan baldintzak oso kaskarrak zirelak hor grabatu behar izatea euripean. Ez dakit, hori ere deigarria da batzutan, Bai, bueno, kasetarien lana eta reportarien lana bakizu batzutan. Gu behintzat ez ditugu hor inundazioen erdietan jartzen kalean, ez? Hori ere gertatzen delako. Eta aipatzen duzuenean, lehenengo elurkadak eta hori ikusten da gizajoa normalean hori kasetari gizajoak eta berria eman daiteke bardin elurra jasaten edo apur bat zera babesa handiagoarekin. Hausnarketa egiteko badago, Daviden aldetik, baina, klaro, morboak entzaltzen duenez, ez? Hori zera gertatzen dena baina eta berriro. Oso ondo kudeatzen duzue, morboarena komunikabideen artean, bai. Bueno, utxiko dugu hemen gaurko solazaldia, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, Alaitzar Gandoña eta Fermi Rubiralta, plazer bat izan da, beti bezala, eta badakizue, ordubietatik aurrera, eguneko albiste nagusiak izango dituzuela, Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan.